Eta ekonomian jarraituta argindarraren faktura gora egingo du martxoan. Izan ere, ordaintzen den zerga beza 21% igoko da. Eta hori hain justu haize eta euri asko egin ondoren, megabat orduaren prezioa 45 eurotik behera kokatuko delako gertatuko da. 2024ak aldaketak ekarri ditu argindarraren fakturan. Urtarrilean, bezerga 5%tik 10% pasa zen, eta orain martxoan 10%tik 21%. Gobernuak hartutako erabakia da. Abenduan ja aurre ikusi izan hau, eta hilabeteko prezioa 45 euro megabatiotik jaisten zan momentuan, hilabete osokoa beza 1%ra igoko zara urrengo hilabeterako. Azken hilabetetan megabat ordua 70 eurotik gora egonda. Otsailean ordea bataz beste 40an kokatu da, gobernuak ezarritako 45 eurotik bera. Berezik eukidun egoera meteorologikoatik, bai euri asko inau eta haize asko gonda, eta egun asko gondia euski asko kime bai, eta horrek eragin jau prezioak asko geiztia. Argiaren fakturan igoerarik handiena merkatu librean dauden kontsumitzaileek somatuko dute, tarifa finkoa ordaintzen dutelako. Aldiz, merkatu erregulatuan dauden familiek bezaren igoera energiaren prezioaren jaitsierarekin konpentsatuko dute. Hemendik aurrera beraz, fakturan bezerga gora eta bera ibili daiteke. Azkenean aiakusakon fakturak beza desberdinaikin. Datorren hilean bertan berriro jaitsi daiteke 10%.